Kaixo Euskal Herria, ongi etorri txorienera, hemen Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, beti bezala, bi errezetakin, kontu pila batekin, eta, bueno, gaur, itxasoa eta lurra gaur, Patri. Nire kasuan itxasoa eta bueno, lurra, bai. A ber, zure, nire itxasoa eta lurra. Bitu, duela urte bat zuni, ez zait, sukaldaritza hasi nintzenean, orduan hemen ikusten ziren hori errezeta batzuk, ez? Itxasoa eta lurra, eta orduan iruditzen zitzaigun zala, eta egia da gero nik, errako de Canfabes, eta horrek horko, honen Santa Marian errezetak eta ikusita, eta betiko Kataluniako sukaldaritza, txerrikia eta itxasoa beti batu izan dituzte, ez? Da gaina horri gozoa gehitzen diote, ez? Zerbait gozoa, ez? Eta guri gaur egun zerbait oso berritzailea dena, urte pila batera egiten daramate, eta gu gaur, hori ekarriko du. Ingo du, pasta bat, azkenean zuek makarriekin, espagetiekin indezakezuen, nahi izan ezkero, eta guk orzo pasta erabiliko du, hemen daukazuen hau, pasta berezi hau, arroza aleak ematen dutela, ero garagarraleak, eta ingo du, orzo pasta oiaskoarekin eta berberetxoekin. Orduan, bordeko itxasoa eta lurra, eta, pastarekin batuta, orduan, maionesa bat olan aldamenen jarriko digu, laguntzeko, fideu antzeko bat. Ezin da txartu atara. Seguru ezet. Nola ingo dugun errezeta hau? Oso erraz. Lehenbizi lapiko batean berakatzatal bat, ardo pixka bat eta gurin pixka bat jarri, eta irakiten hasten denean, berberetxoak bertan irekiko ditugu. Iragazi eta berberetxo jaragiatara, eta ura gorde ingo dugu. Bestalde batetik, oiaskoa korrituko dugu, gero laukita moztu, atera, eta oiaskoa korritu duen lapikoan bertan, kipula eta baratxuri atal pare bat erregosten jarriko ditu. Behin erregozita, orzoa gehituko dugu bertara, gero ardo zuriarekin bustiko dugu, eta 3-4 minutu utziko dugu murrizten. Eta gero botako digu horri berberetxoen ura, eta oiasko saldarekin bustitzen joango gara, holako fideua bat izango esan moduan. Oiasko zatia bota, eta egin da dauenean azkenean, berberetxoen haragia gehituko digu. Eta honen lagungarri, mahonesa bate joango da. Eta hori gero azkenean, ali oliba jartzen digun moduan fideua bati, itxaski mahonesa o aldamenean joango da, olibarekin lodituta, eta listo. Nik uste dut, kombinazio erra, gehienon gustokoa, osaiak ikusita ere, atzo gaztakin da, esaten duen, gazta eta arrautzak. Hemen oiaskoa, itxaskiak, pasta, arrautzak, gana gozoa. Dana goxua, eta dana barrura. Eta hori, teknikoki berberetxoa die molusku bipaloak. Bai? Eta azten die, kosta banatan. Nik pentsatzen hori bakarrik Galizialdian, Galizialdian bakarrik ez, baina kosta konkretu batzutan lortu ziela, baina omendien nahiko arruntak isa edonon aurkitzeko. Txirra hauek nik uste dut umeekin horrelakoak oskolak, jaso dituegula guk hemengo gure itxasoetan baita, eta jendea jasotzen ikusi izan dut horre laida inguruan, eta laida eta mundak artean nik ikusi izan ditut horre jasotzen orduan, ez direla... nahiko ikoa da, hemen egia esan, arrandegietan beti aurkitzen dan zerbait da, ez? Eta gainera presixo nahiko honian. Ona normalian. Normalian. Baina. Pero, akizunik inoiz ez dutela, inoiz nire bizitzan, probau ditxu gauza pila bat, baina berberetxoak egonek latakuak, kontxerbakuak, ez ditu sekula probau. Horan, ez dakit, kuriosidade bezala, ez, beti potuetan eta beti egaluzia eta antxoak, baina beste arrain batzukola... Nik esaten dira zula, kontxerbako ez da itiño izan. Sardina bai, baina holan beste itxaski batzuk saltzen dituztenak eta lan txipiroiak saltzen dituzte, mejibioak eskabetxian bai gustatzen jatz. Ni normal, eskabetxian baino beste normala. Baina, honen berberetxuak gauzia ez dutela inoz probau. Ordu erdi eukin ditut, ura eta gatzarekin, beraien area eta botateko, irakiten daukagu, eta orain, tapa jarri eta hoxe, pare bat minutu terdian, ikusiko gaur egungo tapa hauek ona daukatenak, kristaleskoa da, barrukoa ikusi egiten dela, eta ikusten da noiz irekitzen diren, ez? Eta hor bakizu, ez dana irekitzen, normalean hilda egoten dela. Orduan utziko dugu hau hemen egosten, eta gero ingo dugu iragazi. Eta gero izango da lana, banan, atara beharko digu, danei haragia, azkenean hau bai izango da pixkatolan paia itxu bat bezala, ez? Oiasko iztarrak hemen dauzkat, ezurra kendu indi da lanik, orduan dana izango da agoan sartzekoa, begiak itxita, eta ez dugula ibili behar hor zorropatzen. Bateo apaintzeko eskolakin bebai politxa geratzen da.
hori begiak itxita gero jarriko izut, eta gero begiak itxita jan. Bai, da orduan harrapatza dutenean zati bat crash. Hori da, crash iten duzuna. Konturatuko naz. Bueno, hau, gatzez eta piper beltzez ondu, oiaskoa, eta gero ingo duguna, hola, gorrituko dugu osorik, Eta gorritu ingo dugu pixkat, nik asala eta guzti usten dut, nik gure etxean asala oiaskoa ikentzea debekatuta dago, ze gure etxeko txikiak lehenengo jaten dutena asala ondo txigortuta. Eta bengo duguna, gorritu hemen, prestatu behar dugun kasuela. Oso ondo. Bueno, zelan doiaz berbero txorrei, ja, listo. Kanpora. Ja, listo, kanpora. Horrek bai, itxasun eta dauzenian laguntzen daue ura iragazten. Orduan, horrek, janitzen daue uren mikropartikulak horrek algak eta orduan prozesu horretan ura garbitzen daue, ura botatzen daue, eta hori, ura garbitzeko oso aproposak. Nik entzun dut, onenak omen diela rias baixetakoak, Galiziakoak, eta egunero 40 tonelada hartzea itxustela. Egunero 40 tonelada jasotzen dituzte? Zorek sakutsuak eta zuk, arraindegi zen eta ikuste dituzunak zenba pixeko da. Kilo erdikoak eta izaten. Bai, ez, 40 bosteunekuak gutxi gora bera hortik egongo die. 40 tona egunero. Bueno, nire esan hori 40 tonala, 40.000 kilo diela egunero, estakiri bat iruditzen zait. Bai, baina hori azkenean guk interneteko, bi hiruelan webunetan ikusi dugu, kontrasta dugu, hasieran, jakun holan apuratarraro, baina benetan hori izaten daue batzuk 29, bestatzuk 40, baina hortik dauze neurrixak, beraz, familia pila bat bizi die mundu hortatik. Eta bai, azkenean berberetxuak gainera oso apresiatu bat die, daukie saporetxua, saporetxuak eta daukie aragi desente, ukatza dutzu lan txirla batzuk, txiki-txikinak eta dienak, eta gehiago emototza, arroz batei saporia. Baina aragi xestauki, baina honek, badiolan potolotxua. Neurrian barrukoa, azkenean, alia, eta pixuan bebai, txirlakin hartzen duzu, eta dien txikirako, dien zuetan ibezala, txikiak bai. Hori da, baina indartxua. Hori da. Zuetan txikiak eta saporetxuak. Hori ez dakit. Ni ja lehortzen nahi, ja aragi gogorra. Bueno, horrek, txalak eta ez izaten... Beia, beia sarra eta bai, batez ere, lehengune nituen txalmaz horrek egiteko saporetsua. Horregatik, bai, baitasunez betiak. Olia, bero, eta hemen ingo dana bakarrik esan dako, oiaskoak gorritu ingo du, lehenengo azalaren aldetik, eta gero bestaldia, haragiaren aldia. Eta gero atara ingo dut. Eta gero hor jarriko duena erregosten da, kipula bat eta 2 berakatz atal. Orduan hau txikitzen noa, ze gero seituan izango da bestea. Eta azken bitxikeria bezala, komentau aldugu, honek berberetsuak dira hemafroditak. Hau da, daukie organo sexual arranak eta emianak. Hori txirlak eta uste du baita, ez? Bai, nik pentsatu danak, moluskuen artean, gehienak izaten diela holan, eta orduan, ugaldu leikela eurak bakarrik. Osa, ez dauke, hori ez, norbaitekin egoteko biharra, baina normalian, bikotian eta ugaltzen die, endogamia eta holan ekideteko. Orduan, bitu, bitxikeria bat. Bitxikeriak hemen berberetsuenak. Inguruan. Hori da. Eta 11% da proteina. Beraz, da oso osagai bai, itxasotik eta datozen normalean muskuiluak eta izaten die, oso haragitsuak, proteina bai, gainera oso garbixa eta ona oso gomendagarrixa. Urni aldetik eta uste dut interesgarria baita. Omega 3, potazioa, burdina. Ondo. Eta, esan dakoa, erresak aurkitzen, normalean arrandegietan, baina bada konserben artean ere beti aurkitzen den konserbetako bat. Eta konserbak hori daukate ona. Ja garbi dauela, eina dauela. Ez da zerrin behar. Eta urte guztian, sasoi guztian daukazu. Nik Galizian probau nauen olako empanada bat, berberetsuekin. Berberetsuan daukan. Oselako goxua. Gaina, noi aldian, dau empanada bat itxen dela hartuakin, eta oso bitxia da ikusteko, ze dauzka, dau oskolata dana. Hau da, oskolakin eta sartzen da laban, eta orduan geratzen da orea apurtuta bezala, eta kurruskari dau, logikoki, baina iten dana da, zuk sartzen duzulako puxketa bat, igual, 4 edo 5 honekin, eta orduan, itxe ditzuzu, mingainakin da ibiliaginekin, gero oskolak kendu. Eta horre zapore pila bat ematu, azkenean oskolak bebai, labian dagoela eta saltziakin eta bitxea da ikusteko, egisa da, igual Galiziako edo noiakoa, batez segune hortakoa da, ez da norbaitzen dako oso arrarua, da jateko oso deserosua, baina, han omen da... Horregatik esan diazuk ero oskol batzuk usteko.
Horrein oroitzapena zenokan buruan, omenaldi bat itxeko, claro. A ber, nola itzen genduen, ez? Nuen zan, txinan ero harri horiek saltzan jartzen dituztela eta ero txupatu iten dituztela. Hori da. Honekin antzekoa. Antzerako baina goxu hau, Arrixak saltza batekin edo berberetxo batzuko lan, bueno. Nik egia esan, nik argi daukat. Kanarietan nuen lapakin olako zerbait, egia esan, atarziaten dana, txigortu, zan olako, ogi birrinduti pasaduta moduan, eta emoten zauen dana, kroketa bat izango asa moduan, da dana jatekua. Claro, sartu nian oskola, eta zan lapa azpitik, oskol guztia da, gero aragia. Claro. Krok! Tigreak izango asa moduan. Baina nik ikusi nuen, gaina, mokaduko tamainuan, da zan nuen, hau osori jan behar da. Osorik esan jaten. Eta gero enpastia, ez dakize. Dana niri begira, da, ni jaten, ze gozoa, azeiten, Euskal Herrian horrela jaten ditugu, da, kruntz. Esango zau hien, igertzen da Euskalduna dela. Ama, horrelako zenbat, nahi gabe, esan gure intensio izan. Bai, nik justo, Oktoberfestian egon nintzenean Ormunitzen, eta atzen zozkuen gozaltzeko olako saltxitxa batzuk. Nik saltxitxak, holan ez, mostu, sardexakin mostu, da barrura. Eta basauen bat, holan ez, azalak endu bijakola. Bai, ez da azalak jaten... Gozaltzeko aukitzen dabe batzuk berezixako lan txurixak, eta itxen dagoena da egosi. Eta gero, siape holan gozo batekin zerbitzatu. Eta horreik endu bijako azala. Ze azala omen da, desatxe egina, baina azkenean, ni saltxitxe ez dakit, oitxutan hau azalakin jatera da oitxutan hau. Orduan ez jaten hain dezerosu baina han kendu itxinotze. Gozaltzekuak, berezixo horrek. Ez dakit, odolkia gai, nik odolostea ero beti azalda guzti jaten du, baina balau jende bat kendu iten dutena. Nik bai, dana barrura. Konfiantzazko arategia baldin badata, dana barrura. Eta berez jatekoa izan barra. Bai. Oiazkoa gorrituta, kanpora, eta hemen, jarriko duguna da, gure kipula eta berakatza, erregosten, eta bizango da, oinarria, gero gure, orzo ero pasta berezia goitekoa. Hau da, orzoa, hemen txebetxu ikusten duzue, dala olako pasta bat, da semola pasta bat, hau da, makarroiak, espagetixak eta honen jaten ditugun bezala, hau da, beste forma bat, eta badaukanez garagar forma, han Italian orzok, hori garagarra gure dago esan, eta hortik dator izena. Hemen, nik ikusitxa daukat orzo, ikusitxa daukat risonia, gero Grezian, Turkian eta, hau, biatu imet, kitaraki. Kitaraki, bai, zeinek ez dakiz, kitaraki. Beraz hori, izen asko ditu, baina azkenean ikusten duzue horretarako balixo dauela. Eta arroz forma daukanez, arroz forman bebai erabiltzia badau. De hecho, Italian deitzen jake risotuak itxe dituztenian pasta honekin, orzoto deitzen dute. Orzotoa? Bai, guk hemen txorien egin dugu kinotoa. Kinotoa. Risotoa kinoakin, eta pentsatzen gaben igual Italian, ez dakizein gozkuen, bitu, han bebai, itxen daue, beraz, orkeskatzerik ez dau. Nire asmoa gaur, bada jutean mugitzen holan, noizean behin, eta zerbait krematxua eitea ez, eta gaina gero ez negain pixka botako diot, eta orduan utziko dut bukaeran holan krematxu esan dezagun ez, baina guk egizan gure txian orzoa niko erabiltzen dugu, autokaranekin dagoazen beti, ze azkarra egiten da, eta nik egiten dut, fideua izango bazen bezala, baina fideua honekin egiten dut, orzoarekin azkenean. Eta oso ondo geratzen da, eta aleak eta arresa jatekoa, prezio oso ondo dago, eta aurregun egia da, fideo normala baino garestiagoa bada, baina aurkitzen, horako denda handitan da supermerkatuetan da, aurkitzen da. Eta denda batzuk aurkitzen daue, aste greziarra, eta orduan ekatzen daue, da olakotan. Orduan, nik orzo hau, haindela pia bat urte supermerkatutan, gure hemengo supermerkatutan etzanien ikusten, pero hau nahen akoratzen az Donostiko pintxo taberna baten, badago oso ezaguna, aldezarrian, eta ataratzen daue Idiazabal risotto faltsua. Eta probatzen zinun da, zelako goxu borda berrin. Eta zan... Orzoarekin egin da? Orzoarekin egin jako, bai, eta ondiokan ataratzen daue, eta Gasteizen begon zan, risotto faltsua, hau, perretxikuekin. Eta hau orzoak intzan, gero ikasten zinunean. Nire esko gustatzen gato otolengik, nire bakitzu sukaldari, guztokuenetako batek, bauka erresta bat hemen txorienen egin hauena,
orzoa, otarrainxkekin, eta feta gazta espeziatu batekin, hori bai txorine, eta ben aieran aldozu ikusi, eta hori, oso goxua. Ezkenean pasta da. Pasta bat beste forma batekin. Ez dauka inongo zapore. Neutroa da. Eta, bueno, gu beti esaten duguna. Eskura dauzkegu nolako osagaiak eta probatu. Gaina, ber, umei eta mateko txiki-txikia badaude, batzuk ibiltzen dira, espagetiak, mosten, makarroiak ere txikiago mosten, hau azkenean, pasta sartzeko beste modua da. Eta ume txikia dauzkazuen entzako, arroz aldea bezala pixkat haunditzen da, gero hidratatzen danean ura likidoarekin, baina ez pentsa mokadukoa. Gero ondo dago apurat aldatzeko, beti espagetiak eta makarroia dauzkau, baina gero pasta forma pia desberdin dauzela. Umiak aukizen mozu gainera, ez dakit, kuriosua da, negoak horaz txikitan da honek, sopak, bizikletak, letrak, eta horrek nire amamak jartu duztan sopan, eta ez dakit, enboten zotzun joku hori, umiei be... Nik horre letranak inindu, venga, zure izena oin jan behar duzu, eta holan, umeek lan iten dute, eta venga, bat bilatu behar dugu, dan sopan bilatzenan. Claro, bukatzen zutenako sopa hotza urrengua, segun guran muitzen da ez da izan, baina, bueno. Eta irugol faltagoko letra bat, besti lapurtzen dutza, da, holako be. Prestatzen da, joku horreitara, baina argi dau pasta guk normalian, etxian, edo, Euskal Herrixan nik pentsatzen dut, geixenok, pasta beti, tomatiaz. Beti. Klasiko handi bat. Klasiko handi bat, eta gainera, ez dakit, behitxu Italien pasta jartzen dauela, saltza pila batekin, desberdin pila batekin, baina nik pentsatzen dut, onaino heldu dela, da txoixua ez da tomatiaz, txoixua ez da aragixaz, txoixua ez da irugiarraz, batzuk olan innovatzaiek, laugazta edo lan gazta da perretxikoak, baina, tradizionalak. Pasta olan, hasi zanean eitzen, hau igual, ez dakit, nire amagia aukiko zitxun, bere... Amara, magosturte, da hor, pasta tomatiaz. Eskolatan, nik eskolantzako lan indut, eskoletan jaten eman dut, eta ez dakit inoiz makarroiak ero espagetia beste saltzaren batekin atara ditudan. Fabrikaen baten da holan, indiet igual, baina nire kontu itxaski saltza batekin, ero sobratu atzoin zenuela, ez dakit, zapoa Amerikarrera, sobratu saltza, eta benga, hurrengo gunean makarroiak itxaskierara. Eta baina bestela, eskoletan da, gaur egun pasta jateko modu nik esango nuke bakarra, izaten dela tomate saltzarekin, ez dakit norbaitek egiten duen hori berakatzakin salteatu eta urdai azpikoarekin. Bakarrik, hori... Berakatzakin pia gustatzen gatu, alio, oglio. Eta, saltza bat proposatuko zut, ia ze pentsatzen gatzun pastakin zerbitzatzea ketchup apurtxo bat. Bello, dilistak ketchupakin gozoa dute, onartzen dut. Dastatu ditu, benetan? Baina kosinatzekoan jartzen dut. Ez, jaten egon, eta hori argentinar bat egon zen gurekin Frantzian lanean, eta arek, dilista zeudenean hartu eta ketxupa da, txorrota bat ani. Zeiten dozu eta ez da, probatu. Eta ia esan, probatu nuen, eta goxua dago. Txorrota txiki bat, ketxupan, azten dozu, eta goxua dago, momentuan, Nire amama Juanita jazaten botzat ketxupa botatzeko dilista, igual, ez dakit, familixatik botatzen dozta. Ez esan, botzaio zuzuk, ezer esan gabe. Eta, ematen dio... Orduan bai botako ez dela familixatik zuzen illa. Zain jozu! Baina, bueno, nabil esaten hau arrazoi baten gatik, ze bada oso, ketchup ekoizle oso ezagun bat, eta ointxe, saltza berri bat plazaratu dau, nun daukan tomatia azen edo tipula, eta 100% ketchupa. Orduan, inditzu holan iragarki oso polemiko batzuk, pasta plater batekin, eta, ketchup pote bat, naiz eta ketchupa ez izan da, saltza berri bat, ketchupa dara mana, holan botatzen. Eta hori oso polemikoa izan da. Jentia bada bilor debatitzen, ez? Ketchupak danatarako badixe dau, ketchupa egixe esan, batzuk esaten da, patatan dako bai, eta hamburguesan dako da bai, lentejen dako. Baina pastan dako, ezin eskua dela. Eta orduan, hor sortu da debatia, eta horrek ekarri hotza, enpresa horri, polemikak eta publizitate... Doainik, baina Patri beti esaten dena. Gaizki ero ondo, zutaz hitz egin dezaten. Hori da. Eta azkenean, Ni nahi xagot ez, Ni gaizki bada.
Bueno, baina, a ber, gaizki segun zer dan gaizki, ja oso gaizki, baina olako polemika puntu bat gauza batzuetan nahita sortzen da. Hori, ziur nahita indutela. Bai, horrek intentzio... Bai, provokatzera joan da, intentzio horrekin injaue apur bat, jendiek ikusteko, bueno, aberse pentsatzen dagoen, igual, ez zaukien hola intentzioa besta ataratzeko, baina... Bai, baina, ondo atarzaila. Provokazio erara. Eta jendiak hor probatu ingo zuen, da baina hartu, eta tontakeri horrekin, ez da ginun jendiak itzein ingo du, erosiko du hori, guazen probatzera. Aber nola da makarroiekin. Italian nik pentsatzen igual supermerkatu baten hori aurkitzen bada erra ingo zabela. Hori pentsatzen gogaten, jarrea logikoena, ze italiarrak badi, aputxo bat berezixak, badau kate bat, oso famatua dana, kafiana, eta 2018 garren urteraino, etzien Italiara heldu, ze italiakoak esaten zabien, boikota ingo zabiela, hango kafia ira, ez zauela erango. Orduan, badi, euren gastronomia defendatzen dabe pila bat tradizionala, guk geixa bainbiko gauen. Gu ez gara, baina gu ere bada gara pixka, nahi dut esan, gu ere, oin etartzen zaigu hemen da, bai, marmitakoari bizkaitar saltza bota beharren, ketchup pixka botako dio. Sacrilegio. Gero, gente, eta gu, eta ingurukoak, bai, Valentzianoak beraien paeiarekin txorizoa, niraita beti bota izan dio txorizoa paeiari. Bueno, Jamie Oliver horre agertu zen, eta, ia inbaditu zuten Inglaterra. Bai, benido herriko etxiek enduzotzien, eta dana. Ez que, gauzatzuekin, gu ere nik uste dut, eta Euskaldunak ere, esaten bat bain, bai, bizkaitar saltza egiteko, eta botako dio men txorrota bat ketxupa, eta honek altxatuko dio, eta... Edo marbitako bat, trexian ordez menda jarriko zau, eta gero lako saltak. Martorria. Bai, a ber, bueno... Ez que geixa da, pasta asko edatu da internazionalki, eta herrialde danetan jaten dela, marmitako eskenean guria da, hemen jaten da, listo. Eta orduan horrek itxen dau, bakoitzak egokitzia, euren gastronomia da, eta eskenean estatu batuetan, gertatu dana, estatu batuetakoa da, ketchup marka hau, ultraprozesatuetara oso itxuta dauz, eta orduan esan daue, pasta ketchupakin, claro, zeratik ez, da, bueno, holan. Bueno, gu hemen kipula eta baratxuria ja erregozita, orzoa bota diogu, hemen danai buelta batzuk eman, erregozi, eta hoi, ardo zuria, txakolina, nahi duzuena. Oiuka, Bai, honek oiuin behar du, hori gure fundak esaten zigun moduan, gure irakaslea Josebak, arroza eta gura botan, oiuin behar du, zarata egin behar da, zarata hori entzun behar du. Bueno, honek, behin lurrundetakoan, hemen daukagu, ura, berberetxoen ura, botako dio, honek emango dio, kriston zaporea, eta jarraian ja, jungo gara bustitzen, oiasko salda, indizioa dena da, ezurroiek, ezurrak endu dizkiotenean honi oiaskoari, esterrai, hartuta, ero lapiko askarrean jarri ditut barazki batzuekin, eta ero honekin indut horrelako oiasko salda askar bat, eta orain bustingo dugu. Bueno, risotoa moduan izango da, baina gutxi gora gara, ja, hasieratik botako diot, ia behar dudan salda guztiak gero jungo naiz botatzen. Eta hemen... Esango da gehiago, nahaztia da gero bukatzerakuan, Bai, eta oiaskua, honi utziko dio 2 minutu hemen irakiten, baina oiaskua zeitzun botako dio. Ze oiaskua hau, ikusten duzu moduan, gordini dago. Bai, bakarrik alde batetik indogu, orduan, barrukua be. Bai. Barrukuak egosketa behar da. Eta hau, orzo pasta azkenien pasta da. Ez da arroz bat, honek 20 minutu ez ditu behar, honek 8-10 minutuan eina hongo da. 12, asko jota. Orduan... Jarriko kronometroan. Bai, hasieratik jarriko diot, txak, eta jongo gara, honen lagungarri izango da, maionesa berezia egiten. Torre daun usaila pila bat, ura berberetxuna. Bai, ez, horrek emogotza azkenean, saporia hori. Katalunia aldean Mari Montaña deitzen jakon hori kombinazio horrei. Eta, ultraprozesatuetan eta gabizen ez, estatu batuetan esan dugu ketchupa pastakena. Da, klar, baietz, eta, azkenean supermerkatu batera soiez, eta ikusten dozu, euneko erdixa baino gehiago diela, etxien jateko honek ontzixak, azkenean janari prestatuakin eta ultraprozesatu desberdinekin. Eta, Euskal Herria bai, heltzen dabil tendentzia hori, ez da hain esageratua. Naiz, eta heltzen dabien, nik espero inoiz ez heltzia, kopuru horreitara, ze eurek daukie, euneko 70 euren dieta, dau hortan oinarrituta. Hemen, izabien inkesta bat, eta heltzen da euneko 20. Beraz, ez da,
Patrilegunean egun ginen aipatzen, hemendik 2030erako gizonezkoen euneko zemazan? Bai, 80. Bueno, gainera, pisu gehiagizkoa izango duela eta hori handi dator, Estatu Batuetan da, zenbaki horietan, antzekoetan daude, eta horrek esan nahi du, hori etortzen bada, esan nahi duela baita gure, eta hori, joera hori ikusten da, zoritxarrez, gero eta holako janari prozesatu gehiago ikusten da eskura, eta gero eta gehiago jan, gozaldu, merindatzeko erolako gauzak, eta... Bai, danetarako, azkenean, 5 ordu horrek, itxaitxuzu, azkenean ez die elikagaiak, hau da, lehenengo, ez die arrautzak, ez die aragixak, ez die arrainak, baizik eta, hori, prozesatuak. Eta nik pentsatzen den horrek, osasuna egiten sotzala kalte, baina osasun fisikoai bakarrik, hau da, azkenean inflamazioa, eta sentitzen zara, kolesterola da, horako gauzak, baina osasun mentala jo egin, dago, ikerketa pila bat, eta horri bai, eragin pila bat itxendotza. Eta hori, antsietatea eta depresioekin oso lotuta dau. Orduan, zure dietan 60% aurrera, daukatzu probabilitate gehiago, antsietatea eta depresioa sufritzeko. Orduan, hori, Estatu Batuetan egin txaben inkesta bat 2022 urtean. Eta gero, Brasilen beste ikerketa bat egin zauien, eta ultraprozesatuen kontsumoa dau oso lotuta, hau, pentsamenduan eta hausnartzeko hori, gaitasunaken. Hau da, zuriko esaten batzu hori ikestia, gauzak, azken memorixan eta hausnarketa horrek itxia, da oso lotuta elikadura mota horrekin. Azkenean horrek irinak pila bat dauzka, azukre pila bat, eta itxiotzu, gorputza inflamatu, baina, zure burmuia da inflamatu itxen da horrek. Bueno. Ez erronik ez. Ez eronik ez, hori da, orduan, alik eta naturalen jan, hobeto. Txorienen beti animatzen zaituztegu, zu kaldera sartu, eta herriko dentetan erosketak egin, eta zueko sinatu, eta hortan, gomendioa beti dendariak bertakoak ondo emango izkizue, zer daukaten sasoikoa, zer daukaten kalidadekoa, eta gero errezetak guk ematen dizkizu, orduan alde hortatik lasai egon. Hemen, pixkanak ikusi duzue, oi asko saldak eitzenoa, piper beltza eta gatza bota diot, gero ala ere ia inda dauenean probatu ingo du zenbuz dauen, eta hemen hasiko da mahonesa berezia egiten. Honek eramango du, 2 arrautza gorringo, ospin txorrota daun bat, gatza, eta esan dakoa, izango da itxaski mahonesa bat. Eta hemen daukat, arrain sopa bat erabili genuena hemen duela, ez da, izosgailuan neukala gordeta, eta, desizoztu dut, eta gero hori botako digu. Orduan, lehenengo mahonesa bat egin hasiko gara, normal, eta gero jungo gara, arrain sopa hori gehituko diogu, eta hori izango da emango diola olako, itxas ikutu berezia, ez? Eta, badakigu horiek, ultraprozesatuak eta, ez dira guzti izona, edo gure hori eta ez tala hortan oinarrituta egon bier, baina, ze hori turri da, zuk badukatzolan, zehoza itortzeko, zehoza lan gustatzen gatzuna, kapritxoren bat, olan, bizioren bat. Nik, onartzen dut, gaietak beti jan izan ditu dela. Eta gaietak erositakoak. Hala ere, erosten ditut, gaieta on batzuk, esan dezagun. Ekologikoak edo azukre barik, edo... Ez, baina marka on batekoa, egiten dutela olako, baina gaietak, arkenien marka handi bada, eta horrek, suposatzen dut, hori bezartzen dugu poltza hortan. Hor sartuko dugu. Bai. Baina horrela gero, enaiz, ez dakit, saltzen dituzten horrek empanadillak, ero sanjakuboak, ero saltzen dituzten injakoak, hoien kontsumitzailea enaiz. Nire petixuxak. Horre pila gustatzen gatu. Baina, ontxe, 32 urtekin, petixuxak maite ditut. Eta gainera, nire etxean beti egoten diez, bakitzu hilobak eta horrek. Beraienako, ez? Aitzaki moruan jarritxa, igual, nire bikotean amak eroste ditu, eta orduan, bat edo bi, jautzen die, postretan. Bai. Ni... Enaiz izan inoiz. Holan, kapritxo, igual, hilekua daukotenean da, holan, kapritxo esan abienean, petixuxak. Beti. Bai. Nik, oso zalea naiz txokolatezko palmerak, baina txokolatezko palmera nik ez ditu sartzen ultraprozesatuetan, ze... Badie. Erosteitu dana, dia, 2 gozotegi oso onak, beraiek egiten dute ostorea... Baina ez da gozotegi ona izan, azukria beba dukie, Bai, baina nahi dut esan,
Badakit horrek egiten duten ostorea badakidala gurin onarekin egin da, irin onak erabiltzen dituztela. Txokolate ona botatzen diotela gainetik. Ez dala beste hau pakete hau esaltzen dituztenak granelean, gure zuzendari jaunari gustatzen zaizkionak. Hoiek ez. Beti nola itzen da batzetik. Eta egia da, horiek osoa dira, baina hori, hortarako egintea daude, hori daukate ondo egin da ultraprozesatuen industria horrek, ez? Iten dituztela oso gauza goxoak, prezio aldetik normalean merkeak izaten dira, eta mundu guztiari gustatzen zaizkiola. Hitz bat, erderaz palatable, eta da, azkenean zure ahosa apaian dako, pentsauta dauzen saporiak. Hau da, zuri gustatzeko, saporia da hori engantzatzeko da daulan euskeraz ez da existitzen, baina bai, dau hitz bat aproposa dela horretarako. Palatablea dira, eta azkenean, baina Holanda hori eta umentzako egiten dituzten, denak, gauza guzti horiek, behin jaten dituzu, eta esan, ze gozo. Hau palatablea dagoen edo, ez? Hori gatz pixkat bota behar diot, soso dago, probatu dut, eta soso dago. Ez da soso? Badau soso. Ke ba? Gero geratzen az oso. Eta itxaski puntu bat dauka, ez da exageratua, pixka gehiago botako diot, txak, eta honekin, ona geratzen dako. Findu ingo zaigu, bakizue maionesa bat mozten da, ero olio gehiagi, normalen olio gehiagi daukalako. Horregatik botatzen badiogu likido bat gero, oraindik olio gehiago botatzeko aukera badaukagu. Eta horrekin lotuko duna da, loditzea, eta holako maionesa lodi itxura ematea. Eta, kasu honetan, ekilore olioa erabili dut, azkenean ez du nahi olioa saporia izatea, baizik eta itxaskiena. Hori da. Bale, hau, badaukagu, eta gero olako katillu txiki baten jarriko dugu, eta txak. Oso ondo. Guk saioa amaituko dugu, saioa ez, baina errezeta luze hau, amaituko dugu notizia batekin, eta, ez da berri bat olan ez ezaguna, baina Gipuzkoako gizartia da, Gipuzkoako jendea zahartzen dabil. Gipuzkoakoa bai. Eta gero ez da, sarragoa da, kalkulatzen da, 10 urte barru, bideala, nagusixak eta bizidien hau erresidentziek, biharko dituzte, plaza geixau eta leku geixau. 2000 eta ontxe kalkulatzen da, 5.000 duzela, gutxi gora bera. Eta 2023ko bihar daue, 1000 plaza berri, 1000 plaza libre. Hala, 6.000 guztira. Eta horrela, eraikuntza berriak, eraikuntza berriak, eta danak. Eta gauzia da, nahi daula sustatu geixau etxeko zaintzak eta. Esaten da, kalkulatzen da, normalian, pertsona bat, adineko pertsona bat, 83 urtekin, media moruan joeten dela residentzia batera, baina etxeko zaintzak eta jasotzen badituzu, 88 urteraino, heldu leike. Eta azkenean, zure etxean bizitziak, onartzen dutzu, autonomia moduko bat, eta zure etxean bizitzia azkenean, ez? Eta horrek, beste duintasun batekin eramaten dozu. Nik beti lagunekin eta, komentau dut, gustauko jatela, bizitzia holan edanon artean alokatzia edo erostia etxe bat, eta hor, lagunek eta edanon artean... Patri, bakizu lagunak... kontrata golan, baskaix etxeko da garbitzeko, da gu, hor. Bakizu lagunak, zeratik funtzionatzen duen kuadrillako kontua? Ez dilako bizi batara. Ez dilako elkarrekin bizi. Zuk bako egiten duzu bota parranda, afaldu beraiekin, da bakotzak gero bere etxera. Eta horregatik funtzionatzen du. Ia elkar bizitza bat dagoenean tartean, ja gauza aldatu egiten da pixka. Bai, ez da. Nik hori zautu izan dut, Bueno, berberetxoa bertara, esne gaina. Hau risotoa da, goratu? Bueno, risoto antzeko bat. Orzotoa. Eta honi, 3 buelta eman, perresila ondo botako diot, eta utziko dugu, paia bat izango basan moduan. 4 minutu pausatzen. Eta gero, maira, ez dago besterik, mengan daukau, perresila botatzea besterik, baina hori bukaera. Perresila beldur gabe. Ondo. Eta beira, krematxu. Eta goratu hemen daukagula itxasoa, eta mendia, lurra, errezeta berean, Zagu goxua. Eta usaia bintzat. Hau lan behitxu, nik esan dutzen dira hori erresidentzia baten, lagun batzukin olan bizitzeko etxe baten, da sukaldari bat bide dugu, Baina ni, imaginatu, zu residentzian zaudenean, Patri, nik izango ditut, ia 20 urte gehiago. Baina, zu gazte mantentu zara beti. Bai. Beti bai, esango nik, beti. Bueno, hemen daukazue, gure, orzo pasta,
Oiazkoarekin eta berberetxoekin. Hale ba. Ezkerrik asko, hau sardexkakin, niko hialekin jango nuke. Bai. Nik ezagin, sardexkakin jateko ituria daukat, dana. Ja, nekin gehiago hartzen duzu. Hori bitxa. Pasta bakarri probut oso ona. Berberetxo bat. Esaputxo bat. Biteli, Julen ere ez esan hau da huele. Ez esan hau da. Ez da taperrean eramango da. Tana. Ba, bitu, nik bebai txirlak ekarri itxut. Berberetxoak ez txirlak, eta nik ikusiko zuze prestatu duten. Eta nire gaurko errezeta, potxak txirlekin. Hau ez dakit hori itxaso lur errezeta bezala hartu neiken. Bai? Bai, padan. Bai, ez, azkenian potxak. Lurreti datoz, txirlak uretatik. Bai, nik hau ezagutu nuen lehengo aldia Fabeekin ezagutu nuen. Asturiasetik egiten zen ohiko errezeta bat zen da. Guretzako zen, gaina, orduan ez, guk babarrunak eta bakarrik txorixoekin da, urdaixakin da hori. Eta txirlekin, eta izan gero oso goxua eratzen da, otarrizkekin oso goxua eratzen da, eta kombinazio hona da. Kontakotzu zelan itxen dan, ze ez dauka misterio hundirik eta titau baten prestatzen da, beraz, adi. Lehengo kasura txiki baten erregoziko ditut piper gorrixa, erakatza eta tipula. Erregozitxa dauenean, holan gorritxuta, gehitxukot potxa egosiak, ura edo salda eta guztiko kosinatzen 5 minutu. Bitartian, eingot txirlak, gatza eta txakoli apurtxo bat beste sartagin baten, eta hori iragazikot potxen kasolara. Dana batera kosinatu, perrexila apur bat bota, eta listo. Gainera, ontxe behitxu, hartu bihot perrexila, ze hemen astu jat? Ez que landara bat ematen zaben, ze ekarri dut sorta politxa. Baina, horti pixka bat erabiliko zuen. Pixka bat, bai, dana ez dugu erabiliko. Igual aldamena utziko, ez dakite honekin hemen zehose ikusten da. Zuri eta niri igual esango dute. Zigor eta patrin uno, baso horren, oian horren atzekaldean. Hori da, orduan, esan da, igual, lehenko erregoziko ditut. Nik normalian, txien behitu, piper berdiakin itxen dut, baina piper gorrixan haukan txorien hemen atzotik, beraz, hori, inauen atzo ez, lehenko gunean inauen hau, txerri azpizuna barazki txinatarrekin. Bai. Eta, bueno, piper gorrixa sobra jaten ez, betu. Atzo. Atzo inzizun, ez? Atzo. Egunak pasaten jat. Eguna, hori seinale hona da, luzea dela. Hori da. Luzea eta asko ematen dizula. Bai, produktiboa. Hori da. Bueno, hemen, berzio askarra, potxak azkenian bakizu eta babarrun freskoa izango zan, eta potxak berez denbora gutxian egiten dira, baina hauek, potokoak erabilita, eta potokoekin, bakizu, sasoian jasotako produktu badala, eta askartzen digute hori dana, eta, tita egiten den errezeta bat, nik egia esan, barazki etxean egiten ditu danean potxak, izostuak ere saltzen dituzte, eta horrek ere oso praktikoa dira. Kipula pixkat, piper berdea, eta esan dako ordu erdian gero barazkiak birrintzen ditut, hor sartu, eta nik nire txien normali egin izan ditu danean potxa beti olako itxaskiekin, txirlekin, otarrinskekin, gambekin, enaiz izan salea, txorizoakin egiteeko eta olakoekin. Ez gainezke, hain die superfinak eta oso krematxuak die holan testuria, da orduan ez dakit, ondo etorten jake. Bai, nik ala ere egin alda, baina hori bai mesez, hau esan izango beste babarrunak eta moduan. Sartu behar badizu txerrikiak, beste kasuela baten egozi, lehenko eta behin, saieskia eta urdaia eta egiten baduzue, ez talako potxak tardatzen duten denboran ez ziren egingo, horrek beste lapiko baten inbarko zen ituzte, eta bai, odolostea edo txorixoa sartu zen dukete hasieratik, baina zandakoa, nik ez dut uste potxak bere zaporea eta krematxu puntu hori behar dutela, eta nik enuke estaliko hori, kako txartean, ez txorizoarekin, ez odoloste baten zaporearekin ero. Garbian, arki daude, goxo. Eta ez dago egeixau holan bier. Nik egisa esan, potxak beti eroste ditu, freskoak, gainera sasoia, arrapa dinbiozu, izaten die sasoiko produktu bada. Bizpairu aste. Eta bai, oso sasoi motza dukitzen dau, eta hori segitxuan itxen di ordu erdixan, baina aurrekoan erosen itxun batzuk, eta ez dakit igual ez zauzen jain fresko, baina aukin itxun, eta jo, 45 minutu. Hartzen dut, da ondiokan, kostetan jaten ordu bat, eta azkenean ordu eta lauren aukin itxun, eta bai, kostau jaten, Getxoko ura da. Hor esaten dute, ez ura, ur gogorrak, ur bigunak, nungo ura horrek eragiten dio. Bueno, ez dakitzuk nungo ura hartu dozun saldarako, zenik zure salda aprobetxau bio, Txorienekoa. Bai, zigorrek ez da baitu. Badaukot hemen salda apurtxo bat, gurozu, da baitu. Hau izango da orduan,
hori ez, itxaso eta lurren arteko erraz eta gustartze hori, lurra hemen sartuko bai, oi askuakin. Orduan hau, bueno, apuratutziko erregosten, bitartian, txirlak. Hemen sartaginean, bai, txirlak oso goxuak, eta nik gatza pultxo bat botatzen dutziet, hemen uretan sartzen dugu, lehen esan dugun bezala, areia eta kentzeko, orduan, hemen sartagin baten, bakin nik gazitxak diela, baina gatza bai beti botatzen dutzet apurtxo bat. Bai, hombre, aldala, beratu inbar dira itxasoko uretan esaten dala. Bai? Eta itxasoko, bai, hobeto da, itxasoko holan eurek zabaldu ingo eta askatu ingo dute hobeto. Kloru bat gehi zei gustatzen, itxasoko ura hobekin. Beti itxaskiak eta egosteko eta jatetxetan da, neurri bat izaten gendun, ez da, eneiz goratzen litroko 120 40 gramo gatzero erabiltzen nio. Ereagoko edo areetako ura jartzen botzia, diela nire getxoko babi ondartzak, etxetik urbil daukatenak, ez dakit gustoko gaken hori ura. Gauza da egosteko itxaskiak, txirlak nik jartzen ditut gatzakin hor uretan bai, garbitzeko. Baina gero egosteko edozein itxaski, berdin da, abakantoa, olako txangurrua erodan alakoa, oberena da itxasoko uretan egostea, eta bestela hor neurri batzu daude. Uste duzala litroko 40 gramo erolan. Eta horri da, zapore gehien ematen diola. Orduan, bueno. Eta itxasoa aipatuta, gure etxea aipatu behar dugu. Ze orain, horre Donostiko zinemaldian aurkeztu zuten, itxasoa telesaia, eta oin, primera plataforma berrian, kapitulu ezberdinak ikusteko aukera izango zu, eta historia, spoiler txiki bat ingo izuet. Hau da, itxaso izeneko neskatila bat, Mexikon bizi dela, ama hiltzen zaio, eta bueltatzen da... Baina esen alako spoilerrek. Laburpena da. Hau, aurkezlea beraiek irratian esan zuten. Etortzen da hemengo herri txiki batera, aita irakaslea, surfeko irakaslea da, eta berarekin surfera eramaten du, eta hor beraien arteko harremana, bakizu, aita, banandua, nerabeak, nerabeak eta gurasoak eta beti dau zerbait hor txokiten. Ez kontagu gehiago, ze bestela jendeak ez dago ikusiko, baina itxura hona dauka, eta ikusiko itxaso telesaia. Hemen gure barazkixak, apurtxo bat olan erregositxa badauz, ontxe, potxa egosiak, hori nire kasuan, potokuak, ona barrura, eta hemen, hori eskerrik asko, salda apurtxo batekin, jarriko apurtxoa bakarrik, segero, ardo zuri hori bebai, gehitxu bihotzau, beraz, hori apurtxo bat, eta gero, gustatzen bakatzu dolan, testura apurtxo bat krematxu haua, aldo zuena da, hemendik kopurutxo bat atara, gero, birrindu, eta gehitxu. Horan, irabiatu eta krematxu atara arte, da igual egin gogu, ez da? Ahi da, Niko, holan, bera bakarrik loitu egin da. Baina ointxe ur hori gehitzen dagunean, baina neurriakin jolasten darko duzu, ur guztia bota beharrean, nik uste dut hemen. Ikusten duzu ez, lako itxura, goxua, eta saldak bebai dauka itxura hori, oso krematxua. Eta kombinazio benetan, txirlak eta itxaskiak babarrunekin eta batez ere hau zuriekin eta potxak badira da, hobeto. Nik egia da, beti izan du ditu badanean olako itxaskien batero, beti babarrun zuriak, beti normalean potxak izan dira, baina babarrun zuriekin egin izan dut. Gorriekin, ez du probatu inoiz, betu egia da, eta ezagutu ez dut ezagutzen babarrun gorriekin egin dako... Babarrun gorriak ez da gaitxik izango dan? Zuria finagoa da, nik uste dut, ez da zaporea eta gorriana, ez da, nientza trinkoa da, zuria oso fina, leuna da, krematxua, honek berdinak eta, hori kenduko ez da zigor zutik. Zu kendu diot. Hori da. Vale, Aprexia mosten da, hau. Listo, ikusten duzu, ez daukala inungo misteriorik, eta beti esaten dugu, ez? Lekaliak eta itxeko, emoten dago alferra, azkenean denbora eta emuten duzu kosinatzen, eta potokuek eta kontxerba ona izaten bada, potxa kontxerbak honek izaten die, atzo, 4,85 kosto jaten bakarrik pototxo batek. Orduan, ez tala holan gauza bat oso merkia. Izostuak erosi aldituzue, merkeagoa direla, baina horrek ja, kosinatu inbar dituzue, eta... Hemen Gehitxuko ura purtxo bat. Azkenean ura honek bebai, naiz eta beratzen egon, hartu ditxu bebai bere... igual areiaren bat edo eskuratzen da, baina
Hola neki egiten dugu. Bueno, ordan hau ez dira potxa itxuak ez dira izango, ez? Potxa itxuak ez, hau da, noiako empanada lehen komentatu duguna bezala. Oskol, eta guzti. Utziko itxugu batzuk, holan, ontxe jateko apurtxo bat pipaketa izango bazien mozuan. Bestela, potxak txirlekin izan biharrean izango die txirlak potxekin. Bai, potxa. Normalean ez dela izaten holan, normalean beti izaten da olakoetan, ez? Ero, paella bat itxaskiekin, bai, izaten da, arroza itxaskiekin, eta itxaskiak bateon bateoten da hor, iskutuan, baina... Bata, plater sakon bat da... Bai. Zerbitzatera, eta jatera, eta beti bezala, agosapaiak erretzera zehau dabil bor-bor. Bai, bueno, txorieneko klasiko handi bat. Hori oituta gauz, ez da? Hori da. Gauza beroa, jatearena. Eta hementxe... Hementxe holan, Ibarrako piparra bat edo auki eskero bai. Zerako goxua geratuko zan. Gamak egiten ditugu poto batetan. Iasko edan jan ditugu, bukatu ditugu, eta aurtengoak oraindik hilabete batzuk falta dituzte. Oraindik konserva die nire piperra bezala. Ekarriko zu orduan, ez? Txorinerako ekarri bitzu. Ni piperra bakarrik. Piperren iriak. Amanak familiko entzako die. Intxo, bota bitza bitu. Horako txorrota txiki bat, ez? Aiatu gonaz txikisa botatzen. Holaxe. Eta hementxe, listo, gure potxak txirlekin. Hale ba, eskerrik asko. Hau izango zen, ogia izango modan bultzaiteko. Eta koiara bezala, ez? Holan potxak hartuta honekin. Ondo, puntuan egoze dituzu, potxak? Bai, ez da. Hori markakua izan. Zurea, bipate. Oso goxuak. Oso krematxuak. Salda igartzen da. Berua hotza. Berua, oso berua. Baina, bai, bere puntuan eta oso goxuak. Beraz, guk hemendik agur esaten dutzuegu. Bueno, agur ez, bixar arte. Bai, eta bihar, osteguna. Ostegun mirabak. Oi, ama. Etorri gurekin. Agur. Agur.